Kaixo lagunok, kozinatzeko prest? Bai, zer egingo du gaur itxasnek? Gaur, hemen ditugun osagaiekin, kuia txikiak egingo ditugu. Baina asto, kuiak ez dira egiten landatu baizik. Baina gureak, kuia bereziak izango dira, ikusiko duzu Sator. Lehenik eta behin, urrepela ontzi batean bota, eta bertan legamia eta olioa nahasi. Gero, irina bota, eta nahasi berriz, orea sortu arte. Ah, badakit, eta gero 30 minutuz estali orea. Oso ongi Sator, ikusten da irakurtzen badakizula. Oratu eta gero, arrabolaz zabaldu orea. Begira asto orain lauki moztu ditu itxasnek. Bai, Sator, eta zati bakoitzetik kuila bat aterako dugu. Orain, laukiak gazta birrindua, tomate eta oreganoarekin egindako nahasketarekin beteko ditugu. Eta pilotak egin ditu? Eta ariarekin inguratu? Bai, sokari esker kuien forma emango die. Eta orain? Piper hautsa eta ura nahastu eta nahasketarekin kuia txikiak pintatu. Laranja kolorea emateko. Ados? Badakit, gero 20 minutu labean sartu behar dira 225 gradutan. Ui, zeinen ongi irakurtzen duzun, Sator. Amaitzeko, sokak moztu eta nahi izanez gero, albaka ostuak jarri apaintzeko.